Gaur, badirudi personal trainerren artean punta-puntan dagoen modalitatea hitz egin nahi duzula. Crossfita. Bai, entrenamiento funtzionaletan moda dana. Crossfita, Bai. Crossfitei buruz geura eta gexaki hau, ezta? Hemen ontsa hasire igual ikusten edo injarra hartzen Euskal Herri mailan, eta esango nebana esan, bizkate danok ulertzeko zer dan, da entrenamentu funtzional bat, aldanik eta intentsitate altuen inetxi. Intentsitate altuan beraz. Eta zein da crossfitaren helburu nagusia? Hombre, helburu nagusire ikusten da, hor ze ariketari zen, egunerokotasunin lagunduko eskune ariketa funtzionalati, emonarren horrek puntukero, horrek ariketak etxen duguenin egunero, igual batek esan, nik horrek ez duten birre egunero ez, baina horrek ariketak etxin laguntzetzu egunerokotasunin enbizun ariketak, asko zerreza burutzizta. Hiru ardatz nagusitan sailkatzen da normalin crossfitan helburu hori, da izango zen metabolismoero egokitze metaboliku, kardiobaskularra isalikena, gero isalik gimnasiako ariketak, dozelako anillak ikusten duen hori, gero aurrik uste duen morun pixun jaurtiketi, ero alterofiletik etorritxako, hiru lau ariketa. Beraz, hiru ardatz horiek dauzka crossfitak. Modan dago, baina badu bere historia, ez? Bai, hau hasi izan, Glassman izan zen honen sortzaile, berak entrenate zitxun Kaliforniako poliziak, ara beira. Polizi grupo bat, talde bat, eta hortxe hasi izan hau injarra hartzen, eta gero, estatu batuetako armada salto eman, jabaki hau oso ezagunean eta gaur arte. Eta gaur egun, punta-puntan dagoen entrenamentu, entrenatzeko manera bat aizue. Bestelako berezitasuna bat badu crossfitak aipatzeko hainigo? Bai, crossfiten berezitasuna bat, neuri atentzine deitzestana da, zelan apurtura benez, kanon pilo bat. Adibidez, garaje baten entrenazinke, ez teubir tramankulo asko, ez teukezetan olo garestiz egizan, gero euran leku gero entrenateko gunik boxak ditzen diez. Box? Daz, oso ondo ipinitxera zenetatik eta humilena, edo zeinek beran etxin eileiken garaje estiloko entrenamentu ×2 eta pixo bizkatea zeileiken. Bai, Eta balaude garajeak hor zean? Bai, bakotxa beran aukileke eta gero bestate, igual crossfit izenaz ez, hori patentata da, baina, beran beste izen batea zerpedan nahi da nahi pini bai. Eta nolakoak dira entrenamentuak edo ze ariketa mota ingo genituzke? Entrenamentuk isalik ez 5 minututik 30 minutura, bai? Hor pilo bat kriston rangoak hau, bai? Gero ariketak funtzionalak eta ez funtzionalak, nik esango nitu zen tekniki ikasi birela ondo ez da, ariketak etxeko eta gaur adibidez, pare bat ariketa etxeko asmuaz etorrena. Ekarri dituzu proposamena gaur ere? Bai, gaur ekarri txuaz ez da, eta aldanik eta simplien aleginduko nahi etxen. Bai. Gaur... Crossfitean egin ohi diren ariketak dira. Bai, crossfit eta crossfite kanpo. Crossfitek ez daue ariketak guztik asma. Baizik eta egin dago lan koktel on bat egin dago, bai. Gaurre, azaldukoten ariketa bat da oso simplista, eta funtzionala. Hau izango zen pixu hila, ez da, pilo bat ikusten da. Pixu hila? Bai. Pilo bat ikusten da. Zer behar da, horren moduko alako... Bai, makilla batea zengo, bai, simple ikusteko ez dela birrixelako tramankuloik, bai. Hau izango zen, geure zorbaldan pare enkak ipini, da engo nebana zen, bai, makurtuko nintzen zeo zer altera jungo nintzen morun, engonan hartu, kolpe bizkarra zuzen, eta hortik gora, bai. Horraino, gehiago ez? Bai, hor txelako neban, bai, bizkarra ondo sartuko neban, da askorek esan gore, da hau ariketi ze funtzionalidade hauk ez, da nik hemen beti adibidea dipintzen dut, etxera zuzenin, bizargo ezin gertaten batzu, erosketakin jutite, boltzai bakazu, eta etxeko biltzak irei bazu, boltzan bat edo pila, enbiko zuzta. Bai. Atirai orduko, horre boltzak ostabe hartu biko zuz, bai, da azkanin, hori pixu hile, egunerokotasunin pilo bat ibiltzen da. Gero, beste ariketa bat, karriro tamen... Bai, aulki txiki hori. Da, aulki txikia gainera, ez? Zehatxik, ze crossfiten bilatzen danara aurreko astinagora desazelen egin duen zigiaz, ez? Bai. Bale. Crossfiten puntuaten dau, 80 gradotik ipurdixe bajaten danin. Belaunan graduk, 80 gradotik bera dizenin, balekude bestelan, gaizkien dira, bai? Horna meze izango zan, neure sorbalda baina apurtxua zabalagoa, da, jarriko nintzen, baina ikusten amorun, 80 grado baino kitxiarak, bai? Pasan azteko zi baino, zoze beraua, bale? Da, hau izango zan, apurtxua pixkat gogorra etxeko, bai? Beraz, crossfiteko eserialdiak izango lirateko orain egiten ari zaren izango zen, bai? Hemen izinke barra frontal bateaz, adibidez barra frontala inde, hogatzetik, baina orga, beste aukera bata.
Gero amendako beste bat, barra bardina zibilitxeiak ezin otekarri hogei tramankulo. Bai, ez. Hau izango zen pres bat etxi, bai, adibidez edo zer. Pres? Pres, sorbaldan pres bat, bai? O pres militarra bezautzen da. Hau izango zen, sozer, altzabiroteni, egokitzeko. Bai. Sorbaldan pare epiniko neman, da hortik gora. Bai, da huariketi etxinen ginke edo zerreaz. Inoiz ekarri reuen horre mankornekin eta bai, horre pesa txikisak edo gomekin, bai. Crossfiten bai baloraten da, jentik hau ondo ikusteko, buru aurrin belarrixan atzetik, barri. Bai, eta esna laguntzen, presin esna laguntzen. Bakarri sorbaldakin. Da, beste ariketa bat izango zen, apurtxu bat, kompleju hau ero, gatxaua, azkana alako bestela inzerretxan hasiko na. Azkena. Bai, izango zen, deitzen dana, pres de arranque, gehien bion, bai, izango zen, bardine, baina etxen dut, eseri aldi txiki baten gana morun, hortik gora, jausten Eseri amen, berriz? alterofiliako gesto bat izango zen, hau. Damen jala hartzen dut, koordinazioi, ardaz nagusi bat, bai, izango zena, bale? Eta ariketa hauek, lehen esan duzen modura, 5-20 minutu bitartean. Bai, 5-20, 5 ordu erdi. Gero intentziadi aldatzen dugu, bai. Adibidez horrik ikusten dugu morun irudixetan, igual horkete belaz da bizez, horrek mankuerna errusiarrak. Bai. Horrik ikusten da morun, igual entrenamentu bat da, ikusten da morun, maiu askoti, sokan altza dabi, 20 flexiñoi, eta igual horra kajoire, horrik ikusten da kajoire, 20 altzaldi. Da horien biro, 5 minuto. Gero crossfita eta garren gauza hon bata, entrenamentu guztik, arbelin idatzitxeraz. Orduan bakotxak lortu bira benara, beran burun kontrako entrenamentu bat. Ez da kompetizioi bat, beti pikarren, albukukin, baina launtzen era, horrek ikusten da morun, ipintzen doni gaur neure entreno bat, eta egiruroken goen du, nik ipinot entreno bat, 20 flexiñoi, kajoire 20 bidar, sokan altza, alborzu, sokan altza, kanpai jo eta baja. Hori da, albaldin bada. Hori da. Da gero egoen du, maiuaz 5 golpe. Bueno, irurok hasiko ginean, da bakotxak alda benan arabera. Begira. Irurontzat, ariketa berdin izango. Entrenamentu barnia eta bakotxa beran intensiade altueni. Bizez, oso ondo iguzi haute, izketa eta... Crossfita lantzen, Eta crossfita egin ditu alako, biak batera. Eta oso arbelaitz, zuk ezur txikiak esaten, oso ondo iguzi zaitez. Nire, bai, Biten dena, bai. Gaur gau bera ziko bazina betzera, Crossfita oso joeran dauen entrenamentu modua.